hemen daukagu, behatzigarren ariketa, lehenengo akumulatiboko bigarren irubeko akumulatiboko behatzigarren ariketa. Una ber, batzu galetu idazu hau, hemen segin behar dugu. Bueno, dira, polinomio arteko eraiketak. Batzuk dira, automatikoki hemen, bietko gora bereziak aplikatzeko aukera moten dau, hemen dugu, kenketa bat, berbi, beraz, aplikatuko bietko gora berezien formula. Bigarrenean, ez dago bietko gora berezirik, dauz biderkaketak eta kenketak polinomio artekoak, eta gero, hirugarrenean gauza biak, dira, bietko gora berezi bi, eta gero kenketa bat, bien artean. Bale? Bueno. Lehenengoan, bietko gora berezianen formula zein daba, lehenengoa, berbi, hau da, a kuadro, zati, iru berbi behatzi, gehi, bigarna berbi, b berbi, zati, bi berbi lau, ken, lehenengoa, iru laurden, alaurden parkatu, aeren parkatu hemen, eta, bale, eta b biren da bigarna, beraz, b biren hemen. Bale? Minus hau, amengo kenketa benez, hemen minus izango da beti. Espada, lehenengoa beste minus bat eukitzen. Ba, prinsipioz, minus hau ez doa bigarrenarekin batera. Minusa geratzen da hemen. Vale? Ze batzuk ipintzen duzu, minus hamen, eta gero beste minus bebiren hemen. Ez. Bigarrena, da, a, ken, bigarrena. Eta bigarrena da, bebiren. Bueno, hau ebizak dauden modan ipintzen behar dugu, ez dago simplifikatzerik, baina bi honekin aldugu simplifikatu, eta bi abe zati zei da abe zati iru. Beraz, gertzen da, holanik. Bigarren ariketan, biderkaketak egin behar ditugu lehen, eta gero kenketak. Zelan bidertzen dugu? Ba, banan-banan, lehenengoarekin, ez? A honekin, eta gero A honekin. Gero, minus X honekin, eta minus X biderau. Eta gero, minus bideru X. Horren daukogu, bost X kuadro bider minus iru X, bost bider minus iru, minus ama bost, X berriru. 5x kuadro bider bat, 5x kuadro, gehi. Minus x bider 2x, minus 2x kuadro. Eta minus x bider minus 0x kuadro, gehi 0x berritu. Eta gero, minus 2 bider 0x, ken 6x. Orain, maia berekoak, oda, x berriruak, batuko ditugu, lehen, gero, x kuadroak, eta gero xak. X berriru, minus ama bost, gehi iru, minus ama bi. X kuadro, 5x kuadro, ken 2x kuadro, gehi 0x kuadro, eta 6x solte, ken 6x. Vale? Ta, bigarrenean, ditugu, bi bideka gora berezi, batuketa bat berbi, eta kenketa bider batuketa direnak, eta gero, hemen, bider iruen lehenengoa, eta gero kenketa bat egin. Bueno, orduan, pausu. Lehenengoa berbi, bizitugu, iru parentesias, vale? Eta gero berbi egiten dugu. 2x berbi, da, 4x kuadro, iru berbi, bederatzi, gehi, bi aldiz bider 2x, hau da, 4x, bider iru, ama 2x. Eta gero, aken be, bidera gehi be, da, lehenengoa berbi, hau da, behatzi x kuadro, ken, bigarna berbi, ken bat. Orain, hau honekin bidertu, ama x kuadro, hogeta saspi, eta hogeta ama 6x, ken bederatxik izkuadro, gehi bat. Minus hau, parentesias ipine behar dugu, zebestela minus honek, eragina dauko, honekin eta honekin. Eta minus parentesia espauzu ipintzen, minus batari ez dut zera egiten. Vale? Beraz, minus bat, zeo zeren aurrean dagoenean, minus parentesia ipine ohitura moduan. Sobran badago ez da ezer gertatuko. Vale? Eta gero, behin hau inondoren, ba, x kuadro guztiak batu, ama bi, ken beberatzi, iru x kuadro, x aglelen, hogeta ama 6x, eta gero, hogeta saspi, gehi bat, hogeta sortzi.